Arratsaldeon eta ongi etorri korrika aurkezpenera. Amurrioko AEKaren izenean, eskerrik asko gaur Amurrio antzokira hurbiltzeagatik. 3 urte joan dira 21. korrika amaitu zenetik, 22. edizioa atzeratzeko erabakia gogorra izan zen, baina baita beharrezkoa ere. Elkarrekin, kalean, euskara aldarrikatzen eta ospatzen aritu behar ginenean, etxean geratu behar izan ginen. Baina aurten bai. Aurten, korrika, kaleetan, errepideetan, herrietan egongo da. Urtebete atzeratu behar izan genuen gure sekretua. 22. korrika, Amurrion hasiko zala. Korrika, karrera bat baino gehiago da. Sentimendu asko dira. Herri oso baten aldarria da, hitza da, ekintza da. Zirrara sortzen duen uina da, dardara. Hau guztia azaltzen duen dokumentala sortu du Txakur Gorriak AEKarekin batera. Euskal Herriko bazter desberdinetako eta belaunaldi desberdinetako lagunen hitzak guztion ekintza. Zuekin uinak dokumentala.
Itzekin, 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 itzekin. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik, biakatzen bide. Mapetatik harago, mundu asko dago, sentitutakoa, sentituta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Berdin da non hasten den, orain beti da hemen, pentsatutakoa, pentsatuta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Beti baitago norbait, izekiteko prest. Itzekin, itzekin, itzekin. Neguko eguzkitan erantzia zala, beti ziur dagonak dudasor bezala. Bizitza jendea da, ta jendea gara. Sentitu pentsatu, sentitu pentsatu hitzekin. Hitzekin, hitzekin, zurekin. Itzekin, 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 itzekin. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik.
Itzekin, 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 itzekin. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik, biakatzen bide. Mapetatik harago, mundu asko dago, sentitutakoa, sentituta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Berdin da non hasten den, orain beti da hemen, pentsatutakoa, pentsatuta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Beti baitago norbait, hitz egiteko prest. Hitzekin, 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 hitzekin. Neguko eguzkitan erantzia zala, beti ziur dagonak duda sor bezala. Bizitza jendea da, ta jendea gara. Sentitu pentsatu, sentitu pentsatu hitzekin. Hitzekin, hitzekin, zurekin. Hitzekin, oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik.
Itzekin, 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 itzekin. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik, biakatzen bide. Mapetatik harago, mundu asko dago, sentitutakoa, sentituta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Berdin da non hasten den, orain beti da hemen, pentsatutakoa, pentsatuta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Beti baitago norbait, itzekiteko prest. Itzekin, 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 itzekin. Neguko eguzkitan erantzia zala, beti ziur dagonak duda sor bezala. Bizitza jendea da, ta jendea gara. Sentitu pentsatu, sentitu pentsatu hitzekin. Hitzekin, hitzekin. Bueno, batek ikusi du Iñaki? Agertzen zen irudietan, Dokumentalean hitz eta sentimendu asko aipatu dituzte, baina ni hitz bakarrarekin geratuko naiz, eta hori da lurrikara. Bai? Korrika lurrikara da, eta lurrikara guztiek daukate epizentro bat, hasiera bat. Eta 22. korrika honek epizentroa Amurrion izango du. Ez da gauza txikia korrika Amurriotik abiatzea, eta herriaren babesa ezinbestekoa izango da. Baita erakundeena ere. Amurrioko udalak babesa eta laguntza eskaini dizkio korrikari, eta horregatik dugu gaur hemen alkatea Txerra Molinuego. Mesedez. Arratsaldeon guztioi. 52 egun barru, Amurrio Euskararen sustapenaren erdigunea bilakatuko da korrikaren 22. edizioaren irteerarekin. Amurrioko udalentzat harro egoteko modukoa da. Horren ondorioz, datorren martxoaren 31an begirada guztiak gure herrian jarrita egotea. Euskara da udalean dugun lan tresna nagusitakoa.
eta euskara bultzatzea apustu sendoa, herritarren, merkataritzaren eta ostalaritzaren artean kanpainaz gauzatuz edo besteak beste euskaraldiarekin bat eginez. Denok ondo dakigunez, korrika 10 egunez guztiok batzen gaituen ekimena da. 10 egun horietan, Euskal Herria, iparretik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera zeharkatzen da. Aurtengo leloak dioen bezala hitzekin, gure hizkuntzaren hitzekin. Hau izango da gure herriak korrikari irtera emango dion lehen aldia. 2000 kilometro baino gehiagoko ibilbidearen abiapuntua, euskara gure lurraldetik hegan eramateko. Eta harin esaten da, baina AEK-aren erakundeen eta voluntarioaren lan handia eskatzen duten kilometro asko dira. 10 janualdi egunez eta gauez korrika gelditu ez dadin. Zorionak antolatzailei. AEK-ko ikasle hori gisa, aitortu behar dut lotura berezia dudala korrikarekin. Edizio askotan hartu dut parte, baina zalantzarik gabe hau izango da guztien artetik bereziena. Ez da ezer falta, hasi dugu atxerako kontaketa. Datorren martxoaren 31an guztion zain egongo gara gure kaletatik euskararen aldeko ekitaldi jendetsu eta bereziari hasiera emateko. Animatu korrikan parte hartzera. Eskerrik asko. Ez daukazu aitzakiarika, ez daukat petorik ezin dut korrikarik egin. Hori da, ja presaude, korrikarako. Bueno, esan bezala, hau 22. edizioa izango da. 22. tantoa egiteko eta irabazteko unea iritsi da. Hormak pilota itzultzen digun bezala, euskara indarrez bultzatu eta pizteko unea. Hitzetatik ekintzetara esaten du aurtengo leloak. Hitz ekin. Hitzak hizkuntza osatzen dute. Ekintzek herria. Hau da edizio honetako leloa. Hitzak hizkuntza, ekintzak herria, hitzekin. Gantxoz, paretaz, zein errebotez, ekin, eragin eta eginarazi. Eta horregatik dira korrika omenduak Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Ez zutenean euskara hartu zutelako. Ikasi eta zabaldu zuten. Eragin dute. Eta behetik gora, zengoitik behera eginarazi dute. Gurasoengandik seme-alabengana, seme-alabengandik gurasoengana. Hitzekin koloretako mundu euskalduna eraikitzeagatik gure omenaldia eta maitasuna merezi dute. Baita gu guztion txaloa ere. Bueno, hitz politak pixka eta parte usteko momentua iritsita, informazioa emateko unea iritsi da, bai? Orain oso teknologikoak gara eta beraz, korrikari buruzko informazio guztia topa dezakezue korrika webgunean. Oso helbide zaila daukana, webikoitza korrika.eus. Bai, horretan, argazkian ikusten duzuen bezala, hainbat atal daude, korrikaren historia ezagutzeko aukera dago, korrika ibilbidea ere, laguntzailea, albisteak, bai bertan agertzen dira korrika kulturalean egingo diren ekitaldiak, hainbat gauza, bai? Animatzen zaituztet bertan sartzera eta pixka trasteatzera, bai? Gauzak ikusteko. Baina horretaz gain, are modernoagoa gara eta orain sakelekoetan ere erabiltzeko aplikazioa badaukagu, duela 2 edo 3 korrika. Horretan, behin korrika abiatuta, jakin dezakegu momentu oro korrikako lekukoa non dagoen. Ja ez gara ibili behar auzokideari deitzen ondoko herrian bizirena. Pasatu da zuretik zenbat minutura, zenbat tardatuko du. Ez orain, GPS moderno hauekin eta aplikazioan sartuta ere eskuratu dezakegu. Eta prest dago bai iOS bai Androidentzako. Horrez gain, noski, korrikari buruzko edozein zalantza, galdera edo informazio behar baduzue, AEK euskaltegiak irekita daude, ez bakarrik Amurriokoa. Euskal Herri osoan ditugun euskaltegi guztiak irekita daude pertsona hori informazioa emateko edo dena delakoa zabaltzeko. Bai aplikazioan, eta bertan ez dago, baina jendea saiatzen da bilatzen, bai webgunean gauzarik bilatuenetako bat, eta gehienetan eskatzen digutena, noiz aterako da, izaten da korrika kanta. Bai? Suposatzen dut hemen zaudeten gehienok dagoeneko entzun duzuela, baina bada ezpadan, agian ez duzue entzun, jarriko dizuegu bideoklipa.
Bueno, lehen txerrak esan du, ez dakit zehazki zenbat egun falta diren, bai, korrika hasteko, denbora tarte hori duzue, kanta ikasteko, bai? Agian egun horretan eskatuko dizuegu, azterketa modukoa jarriko dizuegu, bai? Ia. Barkatu, teknologia. Bueno, korrika ez da bakarrik lasterketa bera, karrera bera, unibertso oso bat osatzen du korrikak, eta unibertso horretan planeta nahiko garrantzitsu bat izaten da korrika kulturala. Bai, guk dagoeneko antolatu ditugu hainbat ekintza, batzuk izango dira gure ikasleentzako, euskaltegian egingo ditugunak, beste batzuk udalak antolatutakoak ere izan dira, korrikaren aterkipean, korrika kulturalaren aterkipean antolatu direnak. Hortze, bueno, ikusiko duzue, eskiatzera irteera bat antolatu duela guraso lagunek asteburu honetarako, antzeslan bat egongo da hementxe bertan, Amurrio antzokian, Pirritxe eta Porrotxek martxoaren 4an egingo dute, espasarete enteratu, Amurrion emanaldia, 2 emanaldi egingo dituzte, 2 pase, bai? Eta hori arratsaldez izango da. Baina eguerdian, gurekin egingo dute solas, ez dakit, divertigarri eta alai bat euskara ikastea eta gure euskara ikasle horiek bultzatzeko, bai? Eta pixka bat indarra emateko eta.
Da, bueno, hor ikusten dituzue beste hainbat, bizikleta ginkana bat, nik ez dakit zer den hau. Arabako bigarren euskarazko futbol topaketak ere Amurrion izango dira, korrika hasi aurreko asteburuan izango dira Reforren, dokumentalare ikusiko dugu Euskaltegian, eta pare bat hitzaldi ere egingo ditugu, bata Koldo Urkixok aurkeztuko digu bere korrika bidaiari horren dokumentala edo bere bizipena kontatuko dizkigu pixka bat, eta Asier Arroitak ere txiribuelta ekarriko du, honek bidaiatzen du beti bizikletan, eta bere bidaiak kontatzea asko gustatzen zaio, beraz esan diogu gurera ere etortzeko. Eta, okerrezpanago, hortik atzetik lehen ikusi dut Kasilda, berak izango dugu orea, berak emango digu tailertxo bat, gure petoak poltsa bihurtzeko. Bai, berrerabilgarritasunaren izenean edo ikasiko dugu petoa ez usten kajoi batean sartuta, baizik eta berrerabiltzen eta erosketetarako edo hondartzara joateko poltsa bat egiteko. Bai, horekin guztiarekin ere, hor ikuste duzue beheko partean jarri dugula korrika txikia herriko ikastetxeekin batera. Zalantza handiak izan ditugu Euskaltegian korrika txikia antolatu edo ez dakigu oraindik ere ez egoeratan egongo garen martxoaren 31-tik aprilaren 10-era, beraz, ari gara egoera aztertzen eta pentsatzen nola antolatu korrika txiki hori. Seguraski betiko eredua ezin izango da egin, agian ezin ditugu Amurrioko eskola ikastetxe guztietako umeak plaza batean elkartu, neurriak baretu dira, baina pandemia hor dago. Beraz, eredu berri bat pentsatu beharko dugu, ari gara. Bueno, eta korrika bera, bere unibertso guztia, ez dugu ahaztu behar, honen helburua ere ekonomikoa dela, ez da polita horrela esan behar izatea, baina horrela da. Gure euskaltegi guztien sostengurako beharrezkoa da korrika, Euskal Herriko provintzia herrialde guztietan gaude eta horrek dirua eskatzen du, bai? Korrika nola lagundu bide asko dago, bai? Bata izan daiteke pin marabilloso hau eskuratzea korrika laguntzailea 12 euroren truke, eta lortuko duzue nire eskua txartelean daukan txartel bat, bai? Nire eskuaren argazkia daukana, eta horrekin sosketetan parte hartuko duzue, deskontuetan, eta batez ere korrika bezalako ekimen bat bultzatuko duzue eta lagunduko duzue. Nire uste apalean Euskal Herri osoan egiten den ekimenik politena. Horrez gain, korrika laguna badago ere, hori erakunde, enpresa edo talde edo saltoki eta tabernek egiten dutena da, beraiek nahi duten aportazioa egin eta korrika laguna dela adierazten dute beraien saltoki edo tabernetan edo enpresetan, bai? Eta gero dago materiala bera. Materiala esaten dugunean osartzen dira kamisetak, motxilak, botilak, txapak eta noski petoak. Bai? Beti izaten dira izarra, bai? Produktu estrella izaten da petoa. Hor kanpoan ikusiko zenuten sartzean badagoela mailan batzuk baseudela, eta bestela Euskaltegian oraindik baten bat geratuko da, beraz pasatu Euskaltegitik eta eskuratu zuena. Eta azkenengo modua korrika laguntzeko bada karreran bertan kilometroak erostea, bai? Hau garrantzia da sostengurako eta karrera bera aurrera atera ahal izateko. Aurretik aipatugun bezala, espasareten enteratu Amurrion hasiko da, eta Donostian bukatuko da, bai? Herriz herri pasatuko da, baina ez da herri guztietatik pasatuko, hemen eskualdean herri batzuetatik ez da pasatuko, sentitzen dugu ezinezkoa da, baina bai herrialde guztietatik. Ibilbidea aldatu eta sortu behar izan dugu behin baino gehiagotan, eta Amurrioko ibilbidearen berri emateko mesedez igo Iñaki Ibarluzea Ortueta. Bueno, kaixo guztioi. Bueno, hasi baino lehen azaltzen labur egingo dunik, baina ezin esan gabe utzi, benetan, ze posi gauden, herriko eragile guztiak, korrikari laguntzen diozen guztiak, eta batez ere, gurekin aekan ibilitako hainbeste lagun, kide, benetan zoragarria zuek hemen ikustea. Hemen balin bagaude, zuek momentu batean hor egon zaretelako da. Eta zuetako batzuk gainera jarraitzen duzue, Josu da hor tartean dago. Beraz, bihotzez mila esker. Bueno, ibilbidea. Bakizue,
kilometroek 1000 metro dauzkatela, baina korrika kilometroak izan daitezke 1000koak, 800koak, 1100koak, 500koak tokatzen den zera, moduan, ez? Eta lekuaren arabera. Eta hori zebera gertatu zaigu Amurrion, ez? Herri ibilbidea egin behar dugunez, eta 1000 kilometroak egiten baditugu, pues, 4 txanda, 5 txanda, eta akabu kontua, ez? Orduan, egin behar izan ditugu, askoz tarte laburragoak, relebo deitu, edo kilometro aldaketa nahi duzen bezala ditu, parte hartu nahi duten guztiei, aukera emateko bere zera, ez? Bere tartetxoa egiteko. Aiera Amurrion badu beste berezitasun bat, korrikari dagokionez. Beti geratzen da trenbidearen alde honetan, ze beste aldera pasatzea oso zaila ezinezkoa da, furgonak, aurretik doan furgonak gehi gainean dagoen tramankul hori guztia gehi megafonia, eta zubi batetik behin sartu genuen okertu ginelako, eta, bueno, la liamos polito esaten dena, ez? Horren, batetik, idealina izango litzateke, batetik sartu eta bestetik atera, eroskitik, eta baina buelta hori ezin denez egon, beti egin behar dugu alde honetan. Orduan beti ikusiko duzu ibilbidea alde zera, honetan ikusten den horretan egin behar dugula, ez? Eta hori da, prestatu dugun, jiribuelta batzuk eginda, prestatu dugun ibilbidea, eta atera zaigun zera, ez? Atera zaizkigun tartea, kilometroak. Ikusten duzunez, plazatik abiatuko da, bat, jarraituko du Elizako errotondaraino, jarraituko du Antzoki eta gauden lekut, hemendik aurretik, horreko baziklin parean gutxi gora bera, jarraituko du San Jose aldera, pasako da Zabaleko eskolatik gora, Goikolarrara, jaitsi berriro ambulategireno, zera hori guztiari buelta eman, rotonda, Oliboa dagoen errotonda, Mendiko eskolatearen atzetik, errotonda, berriro ambulategiaren aurretik, gero guk, eta gero buelta guztia Jose Pikaza, errotonda, eta gero Aiaraldea, abiatuko da. Claro, arazoa zein da, pues hor ikusten duzuenez, 15 zati ateratzen direla. Eta beharko genituzke, pues ez dakizen bat jende guztiari. Osea, arazo izango da, ia nola egiten dugun banaketa, eta erabili beharko ditugu, Amurrion ateratzen zizkigun kilometroak, tarteak esan nahi dut, gai hortik aurrerako batzuk, ze guk kodeatzen dugu hemendik, osea, Aiaraldea, Artziniaga, gero Espainian ere 4 kilometro egiten ditu, eta gero Bizkaian, ez? Orduan, 43 zati hoiek kudeatu beharko ditugu, eta, bueno, saiatuko gara, kilometro egin nahi duten guztiei, bere tartetxoa ematen, ez? Eta, bueno, esaten dizuenez, gehienak esango nuke guztiak esatearen eskatuta daudela, jendearen erantzuna izugarria izan da, deika eta egin nahi du kilometroa, eta, bueno, ikusiko dugun nola kudeatzen dugun hori guztia. Gero, beste kontu bat, aintzanek esan duena, ez, helburuetako bada, euskaraz bultzatzea eta, helburu ekonomiko ere badu. Eta ekak baditu helburu ekonomiko batzuk jarrita kilometroi dagokionez. Baina hau ez da ezin besteko baldintza parte hartzeko. Osea, gu baditugu helburu batzuk, saiatu nahi dugu kopuru bat atertzen kilometrotan, baina eragile batzuek eskatu alzaie, eta batzuek eskatu gabe ematen dute, pues instituzioak, udalak, enpresak, horiek diru ekarpena handia egiten dute, eta gero beste talde batzuek, beste eragile batzuek, eman aldutena, egin alduten ekarpena, berdin da zenbatekoa, eginda, bere aukera ere esango dute parte hartzeko. Eta... Nahiko? Eta hoxe. Ez da? Maitu zu txapaia. Bai, bale. Pues eskerrik asko guztioi. Venga. Bueno, poliki amaierara iristeko hitz egingo dizuet hasiera egunari buruz. Amurrion hasiko da korrika, bai, eta gure asmoa ez da korrika hastea eta abiatzea, baizik eta egun osoko egitarau bat osatzea. Hori da ari garena prestatzen. Horretarako, herritaren, bertako taldeen, gure ikasleen, eta noski gure irakasleen laguntza, eta elkarlana beharko ditugu, bai? Hor ikus dezakezuen egitaraua, oso egitarau orokor bat da, gauzak oraindik lotu behar ditugulako, eta ez ditugu espektatibak sortu nahi hor jarrita ez dakiz ere egongo da, gero ezin badugu egin, bai. Orduan, nahiko orokorra da, ikusten duzue, azoka bat egiteko asmoa dago, noski korrika materiala saltzekoa, erakusketatxo bat, musika kalean egotea ere bada gure helburuetako bat, goizetik ere nabaritzeko korrika badatorrela, eta hasiera izango dela, bai. Ekitaldi
ekitaldi nagusia lauretan hasiko da, korrika abiatuko delako lauterdietan, eta gerora kontzertu batzuk edo musika ere antolatuko dugu, bai. Honen berri aurrerago emango dizuegu, zabalduko dugu gure sare sozialetan, komunikabidetan, leku askotan aterako da, beraz lasai egon. Eta bueno, amaitzeko orain Iñakik aipatu duenaren harira, korrika hasieran, hau lehenago jarri behar nuen. Laguntzeko prest dagoena, egun horretan, segurtasunean, petoak saltzen, kilometro aldaketetan edo dena delakoa, gure euskaltegiko eta gure ateak eta gure besoak irekita dauzka, izena eman dezakezue laguntzeko, posta elektroniko bat bidali aldiguzue, hau ere oso zaila da, amurrioabildua.eka.eus, bidali mezu bat, eta esan nahi zuen ni laguntzeko prest nago, kuadrillan ere prest gaude, edo gaur bertan izena eman dezakezue, bai, apuntatuko dugu zuen izena eta telefonoa eta bai, prest dagoenak, badauka aukera izena emateko. Da, bueno, esatera nijoa mai, orain Iñakik aipatu denaren harira, egoera berezi honetara iritsi baldin bagara, korrika bezalako ekimen bat Amurrioan astera, hori da Amurrioko AEKaren 40 urte baino gehiagoko ibilbidearen ondorioz. Asko eta asko izan dira, eta espero dugu hemendik aurrera izatea ere, gure euskaltegitik pasatutako ikasleak. Bihotzez, eskerrik asko euskararen aldeko hautua egiteagatik eta gurean ikastea erabakitzeagatik. Biba zuek! Baina, ikasle ez gain, euskaltegiko motorea dira eta izan dira bertan aritutako irakasleak. Lehenik eta behin, egungo irakasleak deitu nahi ditut oholtzara. Mesedez, Igo, Maite Ibarluzea Ortueta, Maite Benito Zendegi, Ione Ugarte Udaeta, Iñaki Ibarluzea Ortueta, Mariler Egia González eta ni neu Aintzane Pradera Garate. Jarri atzerago, ea esareten ateratzen. Esan bezala, asko izan dira Amurrioko AEKako irakasleak izan direnak, bai, zerrendatxo bat daukagu, espero dugu inor ahaztu ez izana, hori veteranoen lana izan da, bai. Mesedez, izendatzen zaituztegunean, Igo eszenatokira. Eskerrik asko, Iñaki Urtaran, Josu Aldama, Santi Usia, Xabi Ugalde, Ane Moreno, Marian Mendiguren, Amaia Aldama, Kontxesi Elejalde, Ángela Rico, Maika Solán, Carmele Respaldiza, Jon Lafuente, Jon Catalán, Juan Churrojano, Bego Guillén, Miren Arberas, Miren Gómez, Jon Guerrero, Xavi Cuadra, Begoñe Olavarria, Amaia Aurrekoetxea, Jaione Aedo, Ana Cristi Gutiérrez, Isabel Díaz, Roberto Trujillano, Cristina Aguado, Enartze Larrakoetxea, Maite Bustillo, Eneko Hacha, Ander Tejerina, Izaskun Imaz, Eguzkine Iurrebaso, Bego Macías, Axular Etxeberria, Olatza Mondo, Bego Jiménez, Marta Sánchez, Aron Garmendia, Irune Rotaetxe, Martín García, Patricia Rozas, Serapio López, Aizea Guinea, Pili Puello, Pili Cebolla, Lourdes Menoyo eta gurekin dagoeneko ez dauden Grazia Aldama eta Mari Bijauregui. Bueno, hauek ez direnez isilduko. Besterik gabe, eskerrik asko denoi gaurko aurkezpenera etorri izanagatik. Eskerrik asko Txemari ere bere laguntza teknikoagatik. Eta besterik gabe, zuen zain egongo gara lanerako eta jairako. Espero dugu martxoaren 31an Amurrio jendez lepo egotea korrika abiatzeko. Eta esan dakoa, mila esker, gora korrika, gora AEK. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Eskerrik asko.
hitzekin.